Gauza asko ez, hori ditzen ditut, baina lehenengo izan zen nik 2001 matrikulatu behar nintzen, unibertsitatea hasi nintzen matrikulatu gabe. Matrikula konfirmatu behar non, ez duen konfirmatu iraileko lehenengo astean, eta ondorioz jakin nun ikasturtea hasi ezen pronto matrikulatu gabe neola. Ez nun ez esan etxean, ze piso hartuta naukan Bilbon, eta ezin nun, aitortu, hankasartzai egin nunik, eta abendua matrikulatu nintzen, da lehenengo 3 hilabeteak izan nintzen ikasle, izen gabeko ikaslea. Lista pasatzen zutenen nire izena ez egon da galtzen zuten zintzea, eta bueno, bai, matrikulatu gabe daun ikaslea, baina lasai matrikulatuko naizela, ez. Nire gurasoren berri ez dute izan, lizentziatu nintzen arte. Ez zinelako esan, zer gertatu zen, esan ezala piso hartuta genuen, ni ja ikasle izan behar nintzen, unibertsitatean joan, eta matrikulazioaren konfirmazioa egin ez nolako, egon nintzen 3 hilabete beltzean, esan ezagun. Eta bestelago gogoan dazkotena da, ikasle ginela egiten genuen itxialdiak, egiten genuen manifak, eta egiten genuen guzti hori kafeterian inguruan biltzen zena, ez? Gogoan ditut ere sarreran egoten ziren irakasle kaleratuak, eta beste gauza asko, ez? Recuerdo edo oroitzapen gehiago dauzkat fakultate inguruan ematen zianak, Elabarron ematen zianak, baino, denak ere oroitzapen politak eta gozoak, bai, nostalgia puntu batekin ere bizitzen dituen.